erabat artifizialak egin zituztenak, eta horien adibide ezagunena Volapuka da. Volapuka beste hizkuntza bat izan zen, Esperantoa baino asmatu zena, eta erabat artifiziala zen. Esperantoa sortu zenean, Esperantoak berera ordezkatu zuen Volapuka arrazoi praktikoengatik, ez beste ezagatik. Askoz errazagoa zelako Esperantoz ikastea, bere naturaltasun salbuespenik gabeko horretan, oinarrituta, artifizialetan baino. Horregatik, niri esaten didatenean, Esperanto artifiziala bat azta zer. Neurri batean bai, eta gehienean ez. Eta noski, poesia oso ederrak egin daitezke, Esperantoz, Asterix, Obelix, eta Tintin, eta komiki nahi dituzuen guztiak badaude Esperantoz, eta edozein idazlan badago Esperantora itzulita. Hasi Don Quijoterekin, eta jarraitu behi euskaldun baten memoriekin, edo Jon Miranderen aur besoetakoa liburuarekin. Eskerrik asko. Ados. Beste ez dakit, honen ondoren galderen bat daukazue, hasi dadila galdera zaparra da. Bueno, nire daitu dit, hori, 4 hilabetetan txorio jarriz gero ikasteko gai izango ginatekela, eta pizkat askotan esaten denean ez, euskera ikasten zaila dela, eta esaten dela ez bai, zaila da, segun eta zenen zure ama hizkuntza ez da. Eta galetu nahi gizunea, hori, Esperantoa errez ikastearen hori mundu mailako kontu bat da. Edo zintokitan, 4 hilabetetan ikasten da. Bai, baina nik ez dizuet gezurrik esan nahi. Esperantoa, zalantzari gabe munduko hizkuntzen artean ikasteko errazena da, baina gezurrik ez dizuet esan nahi. Eta esperantistak, Asiako esperantistekin gaudenean, Asiako esperantistek esaten dute, zuek Europarro abantaila, zuek Europako hizkuntzetan, hiztegia Europako hizkuntzetan oinarrituta dagoelako, eta orduan txinatar batentzat, adibidez, euskaldunok edo espainolez edo frantsesez badakigu seguru. Orduan, entzuten dugunean, zubia, Esperantoz ponto esaten dela, behin entzun da, ponto ikasi dugu, eta ponto da Esperantoz, eta entzuten dugunean, zerua, txielo esaten dela, behin entzun da buruan sartzen zaigu. Beste gauza bat da, ez dakit, hitza hizkuntza urrunagoetatik hartuta daudenean, adibidez, alemanieraz ez badakigu, armairua Schranko esaten da, Esperantoz, edo torlojua Schranko esaten da, Esperantoz. Orduan hori bai urrundu egiten zaizkigu pixkat, gure ingurutik urrutik xamarra dela. Baina egia da, asiarrek esaten dizute, esperantista asiarrek esaten dizute, ingelesa baino askoz errezagoa da, Esperantoa, baina zuek Europarrok abantaila duzue. Bueno, Europarrok edo Amerikarrok, noski. Ez dakit guztiz egia den, baina entzuna nuen, bere garaian duela hamarkada batzuk edo ia duela mende bat, egon zela planen bat nazio batuetan Esperantoa sustatzeko hizkuntza internazional moduan, baina azkenengo momentuan ezkutuko presioak direla eta hori azterrera botatzela, ez dakit horrek zenbat duen egitik eta zer dakizun horri buruz. Bai, egia esan entzun izan dut pixka bat irakurri ere bai, baina oso garbi ez daukat. Hemen zaudeten esperantisten artean balin badakizue, ezen nazio batuak baizik eta Sociedad de Naciones, lehen munduko gerra ondoren, hor egon zen plan bat Esperantoa bigarren hizkuntza sartzeko eskoletan eta hori, eta nahiko aurreratua zegoen, baina frantziarrek momentu horretan, hizkuntza imperialista edo nazioarteko hizkuntza zen frantziarrek azpi jokotan ibili ziren presionatzen beste herrialdeak eta hori ez onartzeko. Orduan hori zein gertatu zela. Gero nazio batuetan, UNESCO eta nazio batuetan ere aitorpenak izan dira, Esperantoarena, ez dakit zer, baina nolabait gauza simbolikoak, baina benetan praktikoa izan zena zen Sociedad de Naciones Nazioen elkartea. Eskerrik asko, Nacho. Bai, nik egin nahiko nuke. Okerrezpanago horren ondoren ere nazio batuen erakundearen aurrean aurkeztu zirela momentu baten sinadura bilketa bat, 40 milioi sinadura,
esperantoren alde, baina ez zitzaion biderik eman. Ez dakiz ematen egia den, baina nik hori irakurri dut. Eta zuk aipatu duzun Frantziako portaera horrekin lotuta, esan behar dugu Euskarak bizi izan duen jazarpena bizi izan duen bezala, Esperantoak ere jazarpen izugarri bizi izan zuela, batez ere bilakaera oso oparoa eduki zuen nazioarteko langileen mugimenduaren zabalkundearekin batera, bai korriente sozialistak, zein anarkistak eskutik eraman zuten mundu bat zier, baina gero nolabait fasismoak botere hartu zuenean hainbat herrialdetan Esperantoaren kontra jo zuten, adibidez Hitlerrek debekatu egin zuen Alemanian, Mussolinik Italian, Stalinek garri baten baita Soviet Batasunean, MacArthurrek estatu batuetan, komunisten jazarpena abiatu zuenean, Salazarrek Portugalen, estatu espainolean guda garaian adibide txiki bat Kordoban sartu zirenean Francoren tropak bertako esperantistak guztiak akatu egin zituzten, esperantista talde guztiak bat izan ezik debekatu egin zituzten Francoren garaian, gerenkoko markadatan, batez ere. Eta hori, nolabait botere fasisten aldetik, baina horren aurretik bai egon zen beste debeku bat. Aitorrek ondo aipatu duen bezala, gaur egun oso barneratuta dugu, edo daukagurik gizarteak, batez ere mendebaldean, ingelesa da nazioarteko hizkuntza, bigarren mundu gerraren aurretik inok ez zuen horretaz pentsatu ere egiten, orduen frantsesa zen nazioarte mailako hizkuntza, eta Frantziak beldur zion, Frantziaren gobernuak beldur zion Esperantoari, eta 1922an debekatu egin zuen Frantziako eskolatan Esperantoa irakastea. Hori guztioi gertatuta ere orainik Esperantoa bizirik dago, osasuntzu eta esan dezakegu baita erabilgarri dela. Eta mundu mailan hainbat bilkura egoten dira, kongresu jaialdi eta bar, nazioarte hainbat herrialdetatik partaide zabala dutenak, eta bertan Esperanto hitz egiten dena. Badago horretarako zabalkunderako baliabide nahikorik interneten, oso eskuragarri Esperanto pixkatxo bat jakinez gero, eta gero badago baita tresna oso bitxi bat deitzen dena pasporta zergo, dala pasaporte zerbitzu bat nolabait esatiarren, eta bertan daude munduan zier hainbat esperantisten helbideak, beraien lurraldera joanez gero, beraien etxea eskaintzen dizutenak, beraiekin partekatzeko egun batzuk, bakoitzak bere batintzekin. Igual, paskaltzaren ezin dizute gonbidatu, ez daukatelako baliabiderik, edo ez dute nahi erretzailerik euren etxean. Bakoitzak bere bitzitasunak edo batzak hartzen ditu, baina munduan zehar, milaka etxe bizitza dituzu besoak zabalik zeure zain. Eta barkatu txapa... Ez oso ondo, eskerrik asko. Esperantisten couchsurfing, orduan. Zuen, atzetik badaukazu galderaren bat, pentsa dute? Begira, galdera etxoa. Lehen komentatzen duzu Esperantoaren edadura, ez da, eremu arabiarrean ez dela edatu, zuri dagoela eta Zomenkov, judua zela eta bat. Garai batean, gogoratzen naiz, irakurri nela zerbait horri buruz, eta artikulu hartan zioen Esperantoaren sorreran edo interes ilun batzuk, ez da nola argudiatzen zuen nolabait Esperantoaren azpian ere interes batzu zeudela, nolabait judutar aberriaren bila zebiltzen judutar mugituaren eta horti sortu zela, ez dakit nola den. Baduzu arrazoi puntu bat, eta hori izan zen nazien erruz. Naziak saiatu ziren, hori zabaltzen, edo jakina, naziek Zamenhoftarrak afusilatu egin nahi izan zituzten guztiak, harrapatu zituzten Zamenhoftar guztiak. Zamenhof bera 1917an hil zen, aurten egin urte dira, Zamenhof hil zela, eta seme-alabak izan zituen. Eta naziak agintera heldu zirenean, etxera joan zitzaizkien eta iaia bertan afusilatu zituzten. Eta bai, naziek horrelako propaganda zentzugabea zabaltzeari ekin zioten.
ematen du arrastoren bat geratu dela. Horrendik ere. Bai. Bai, arautzeko edo hitz berriak sortzeko Euskaltzaindiaren parekorik aldago Esperantoren eremuan edo nola sartzen dira irizpideak edo antzekoak. Hori batetik eta uste dut ez duzula saldu zergatik aukeratu zuen Zamenhofek Esperanto hitza Esperantoa izendatzeko. Ondo. Bai, ederki. Lehenengoa da akademia bai badako, eta izena du noski Akademio de Esperanto. Akademia de Esperanto, eta bai, nazioarteko bilera, ordenagailoz bilerak oso erraz egin daitezke, ez da? Garai batean eskutitzez ibiltzen ziren, telefonoz eskutitzez, eta badago PIF izeneko hiztegi bat, plena, ilustrita, vortargo. Irudidun hiztegi osoa, esango genukeena, eta oso erabilgarria, oso ona dena, eta pisu handia daukana esperantisten artean. Euskaldunok behar bada gehiegi obeditzen diogu Euskaltzaindiari, nik egia esan nire idazlean naiz eta batzutan damututan nago hainbeste obeditu izanaz, nire bizitzan zehar Euskaltzaindiari eta esperantisten artean ere leialtasun handia dago, asko obeditzen zaio akademiari. Hori alde batetik ona da, beste batetik ez dakit, beti egongo da danetik pixka bat, ez interesgarria da, hizkuntza bizirik dagoen zinelea da. Zamenhofek Esperantoa izena berez ez zion jarri, Esperanto izena, Esperantoari. Zamenhof lehenengo materialak argitaratzen hasi zenean eta bar, berak sinatzen zuen artikuluen azpian Esperanto ipintzen zuen, ze Esperanto hitzak, Esperantoz esan da, espero duena